Bertsozale elkartea bertsolaritza geroratzeko sortutako gizarte mugimendua da. Geroratzea ez da egitekoak atzeratzea. Ez da ere oraingoa zahaztea, urrunegi begira joateagatik. Geroratzea da gaurkoari oratzea, eta geroa geureratzea. Horretarako, hainbat modu daude. Guk bertsolaritza zaintzea, sustatzea, ikertzea eta haren transmisioa bermatzea hautatu dugu. Horretan dihardugu 1987tik. Gizarte mugimendu gisa, Bertsozale elkarteak bere baitan ardaztuta eta autonomiaz funtzionatzen du. 2500 bazkide inguruk osatzen dugu elkartea. 125 soldatapeko lagun eta borondatezko beste 100 kide ari dira lanean erabakiguneetan zein plazen antolakuntzan. Bertsolaritza unibertso zabala eta anitza da, askotariko pertsonaz eta jende multzoz osatua. Bertsolariak, bertsozaleak, gaiartzaileak, bertsoeskolak, antolatzaileak, edabideak. Asko gara, eta Bertsozale elkartea mugimendu horretan eragiten ari den egituretako bat da. Bertsolaritza hiztun komunitate txiki bateko kultur disiplina bat denez, kulturgintzan eta euskalgintzan eragitea da Bertsozale elkartearen asmoa. Bi lur hauek osasuntsu dirauten artean, osasuntsu irango baitu bertsolaritzak. Edozein arlo eta kultur arloa ere antolatzeko geroago eta indarra handiagoa dutenean eredu instituzionalak edo eredu enpresarialak, guk badaukagula antolakuntza indartzu bat oso geure baitatik sortua, Euskal Herriaren luze zabalean eta belaunaldi desberdinetako kideekin, eta horrek orain arte bezala, tentsio eta lankidetza horietan garatzeko bide oparoa eskaintzen digula. Elkarteak bere asmoak ereiteko hainbat jardun eremu ditu, elkar eragiten eta elkar elikatzen dutenak. Hoietako bat plaza da. Bertso plazaren jarraipena egiteaz gain bertsolarien plazaratzea sustatzeko ekimenak antolatu eta horretarako baliabideak jartzen ditugu. Horren adibide dira lurraldeetako txapelketak eta 4 urtean behin Euskal Herri mailan jokatzen den txapelketa nagusia. 50 urtetik gorako historia duen bertso eguna ere antolatzen dugu. Esperimentaziorako, kultur disiplina anitzen uztarketarako eta bertsoaren ekosistemako kideak elkartzeko baliatzen dena. Baina plaza bizirik mantentzen duten tokian tokiko beste hainbat eragile daude bidean, zein baino zein anitzagoak. Mugimenduko eragile bakoitzaren autonomia ere zaindu nahi du Bertsozale elkarteak. Txapelketa izango litzatekeela apur bat gure etxearen teilatua edo eta bertso eskolak oinarria. Baina bat pentsatzen jartzen baldin bada bertsogintzan erdi horretan zer egongo litzateken, nik uste nagusiki plaza egongo litzatekeela. Modu askotako izan daiteke etxe bat bai kanpotik eta bai barrutik, eta noraino ezagutzen ote dugun, beti esaten dugu plaza oso anitza dela, baina noraino ote garen kontziente benetan plaza horren aniztasunaz. Bertsolaritzaren azpiegitura indartzeko, Lanku Kultur Zerbitzuak enpresa sortu zuen Bertsozale elkarteak. Bertsoa oinarri hartuta, edozein kultur ekitaldi sortzeko eta antolatzeko giza baliabideak zein baliabide materialak kudeatzen ditu. Eta sortzaientzako aholkularitza zerbitzua ere eskaintzen du. Hauek ahalik eta baldintzarik duinenetan lan egin dezaten. Bertsotan eta bertsolaritzaz gozamenetik ikas dadin nahi dugu. Horregatik jarduten dugu hezkuntzan ere, 3 esparru nagusitan. Batetik, bertso eskoletan. Haurrek zein helduek bertsotan egiteko eta herrian mugimendua sustatzeko gune nagusiak direlako. Bertsozale elkartetik hauen sorrera eta dinamika bultzatzen dugu, baliabideak eskainiz. Hezkuntza arautuan ere ari gara lanean. Egun 500 ikastetxetan irakasten da bertsolaritza. Ikastetxe publikoetako, ikastolako zein kristau eskoletako 29.000 ikaslek lantzen dute 50 irakasleren eskutik. Aisialdiak bere biziko garrantzia du bertsolaritzak gozamenetik bizitzerak orduan.
Gabonetako, udaberriko zein udako oporraldiak baliatzen ditugu barnetegi eta egonaldietarako. Nabarmen ezagun eta jendetsuak dira bertso udalekuak. 1988an sortu zirenetik, gazte askorentzat bertsolaritzan murgiltzeko gune magikoa direnak. Transmisio sailak dituen 3 alorretan, bai aisialdian, bai bertso eskola, tokian tokiko bertso eskola horietan eta bai hezkuntza arautuan esan liteke maila oso profesionalean ari diren langile eta borondatezkoak ditugula gaur egun eta kasu askotan ohartu direnak bersogintzaz asko zaratago doazen helburuak betetzen ari direla euren lanarekin. Bidean goaz, bidea egitearen kontzientziaz, inguruari adi eta ikasteko prest. Elkartetik bertsolaritzaren datu bilketa, azterketa eta garapena egitea arduratzen gara. Geure arloaren ikerkuntza sustatzeaz gain, euskaraz garatzen diren ahozko beste diziplinekiko zubiak eraiki nahi ditugu. Gure kantu improvisatuari buruzko ezagutza munduan edatzea eta guk mundukoak ezagutzea bilatzen dugu. Esan dezakegu bertsolaritzaren inguruko ikerketa monografiko, doktoretza tesi eta gradu bukaerako lan ugari jarri ditugula martxan. Eta horrez gain guk ere egin ditugula gure ikerketak, adibidez bertsozaletasunaren azterketa soziologikoa. Talaia berri batetik ekin diogu ikerketa pentsatzeari, ikusten dugulako ikerketak martxan daudela bai, baina ikerketa ulertzen dugulako aurrera begiratzeko tresna bat bezala. Eta ez soilik unibertsitate mailan, baizik eta bestelako espazioetan ere bai. Ikerkuntza eragiteko, Xenpelar Dokumentazio Zentroa sortu zuen Bertsozale Elkarteak. Bertsolaritzaren ondarea hainbat euskarritan bildu eta antolatzen da bertan, gero gizarteratu ahal izateko. Doinuak, grabazioak, bertsoak, biografiak, milaka dokumentu daude eskuragarri. Antolatutako bertsolaritzaren bilduma zabalau, bertsolaritzaren korpusa, norbanakoen nahietara noski, baina bereziki premiado behar kolektiboak asetzeko dago. Inertziaren indarrak bultzagaitzake aurrerantz, baina ez luzaroan, eta agian ez geu nahiko genukeen bidetik. Gure mugimenduaren norantzkoa eta bidea bera erabaki ditzakegula sinesten dugu, bertsolaritza anitzago eta justuago baterantz. Pauso esanguratsuak eman ditugu azken hamarkadan ikuspegi feminista txertatzeko. Gure egituran eta egitasmoetan parekidetasuna oso aintzat hartzen ari gara. Saretzea, formazioa, ikerketa, emanaldien antolaketa eta gizarteratzea bultzatzen jarraitu nahi dugu. Hainbat norbanako, talde eta erakunderen lanari esker egiten ari garen bide honetan. Parekotasun bat eginez ikusiko bagenu garai bateko lamina, koloretsu eta abstraktu haiek, hasieran irudi lauak ziruditenak, baina begirada ondo enfokatu eta begiratzen jakinezkero volumenak ateratzen zitzaizkion irudi horri bere baitan, ez? Aldapak, sakonuneak, itzaluneak, gune nabarmenduak. Eta esan daiteke, irudi batekin azaltzeko, begirada feministak hori eskaini diola bertsolaritzari. Erakutsi digula ikusten gure erretratua, gure ekosistemaren erretratu hori ez zela irudi lau bat, eta ez dela errealitate neutro bat, ez dela denentzat berdina izan, bideak ez direla denentzat berdin lauak izan. Ez dugu nahi ibilbideak muga bilakatzerik. Gure pausoek ez dute erdigunerik eta periferiarik marraztu nahi. Horregatik dugu zehar lerro ezinbestekotzat lurraldetasuna ere. Herrialde guztietako bertsolaritzaren eta bertsolarien plazaratzea da gure helburua. 6 elkartek osatzen dugu Bertsozale Elkartea. Euskal Herriko Bertsozale Elkarteaz gain, proiektu beraren alde lanean diharduten tokian tokiko 5 egitura daude. Arabako Bertsozale Elkarteari esker, Lautadatik Arabar Errioxaraino, euskaraz eta bertsoaz gozatzen dute gero eta arabar gehiagok. Bertsularien lagunak elkarteak, Xiberoa, Lapurdi eta Baxenabarreko egitasmoak bultzatzen ditu, bertsolaritzaren irakaskuntzan eta gazteen plazaratzean indarra jarriz. Bizkaiko Bertsozale Elkarteak ere helburu horrexekin sortu ditu hainbat egitasmo. Bizkaiko eskualde guztietara zabaldu nahi du bertsoaren sarea. Gipuzkoako Bertsozale Elkartea tokian tokiko egiturak bultzatzen ari da,
bertso eskolek eremu oso bat zaletzeko duten potentzialtasunean sinetsita. Nafarroako bertsozale elkartetik ere, kultur ondarearen aitortzak ematen duen babesarekin, bertsolaritza egonkortzen eta zabaltzen jarraituko da. Belaunaldi artekotasuna ezinbestekoa izango da bertsolaritzaren katea eten ez dadin. Bertsolari gazteei jendaurrean bertsotan aritzeko pausua emateko plazak ahalbidetzen dizkiegu. Ikastolen elkartearekin elkarlanean egiten dugun eskolartekoa da ezagunena. Lurralde bakoitzean bere bidea eginda, Euskal Herri guztiko gazteek parte hartzen duten egun handiarekin biribildu ohi dena. Bertsozale elkarteak egitasmoak garatu bakarrik ez, bertsozalei eta gizarteari ezagutarazten eta azaltzen dizkie. Komunikazioa eta edapen saien garapenari esker, bertsolaritza hainbat esparru eta euskarri berritara iristen da egunero. Interneten, bertsozalearen beharren araberako hainbat atari daude eskura. Saio bat antolatzeko, agenda begiratzeko, bertsoaldiez gozatzeko, sarrerak erosteko, bertso eskolarako ariketak prestatzeko. Denetarako aukera dago klik batera. Bertako zein atzerriko hedabideekin ere lankidetzan ari gara, bertsolaritzaren proiektua zabaltzen. ETB-rekin elkarlanean ekoizten den hitzetik hortzera programak esaterako, 3 hamarkadako bidea egina du dagoeneko. Bertsolaritzak elkarlana du oinarri-oinarrian. Badakigu eskuz esku eta hitzez hitz eraikitakoak ematen duela emaitzarik sendoena. Elkarteak euskalgintzan eta kulturgintzan ari diren bestelako eragilekin aspaldikoa bezain naturala du lankidetza. Gizarte eragileekin, erakunde publikoekin, zein norbanakoekin aritu izan da, aritzen da eta arituko da. Orain arteko aliantzak zaindu eta indartzeaz gain, elkarlan hori zabaltzea da datozen urtetarako asmoa. Pertsonok zabaltzen dugu bidea, eta hauxe da gurea. Eskerrik asko egunero lur hau sortzen laguntzearren. Gero ere izan dezagun non errotu eta norantz mugitu.